Ei, zerbait ikusten dut. Aiba, zer da? A ber. Ostra, ze berezia ez da? Irukote, agian ni naiz, baina horren forma... Sugerente. Bitu. Ei, bai. Puzkauta bat. Bitu beste bat. Tori, Jorge. Probatu zu. Jorge, zure lehen aldia. Bai. Ba, badakizu, poliki eta suabe. Barrura. Bai. Barruan dago. Habera, Aitziber, erakutsi zaskia? Ai, ze pozinga. Jo, hau orgasmo mikologikoa da. Bai. Men zerbait dago, eh? Hala, bai. Ara, eta zer da hori? Cortinarius violacea. Zare ubela. Ikusten da, ez? Min badago zerbait. Perretxiku bat. Hori urretxa da. Urretxa. Bai, hori perretxikoen Scarlett Johansson, hau. Bai, ostra. Ostias. Jorgea hori. Ederra. Ara, tamaina ederra, bai, baina itxuraz politia da hori? Niri gustatzen zait. Hombre, txupatxuz itxura daka, Javier. Hementxe. Adi, beste orgasmo mikologiko bat izaten ari gara. Zue, koltsoi bate osteko asmoakin bazabiltzate, ondo pentsatu. Hau, izan diteke zuen bizitzako erabakirik garrantzitsuena. Baldaizu zeatik. Ba, bizitzan zatik luzeena, ohean pasatzea deulako. 80 urte bizitzera izten baldin bazeate, 25 urte lotan pasako dituzue. Koltsoia ondo ez aukeratzeko mun. 25 urte hoietatik, 5 urte baino gutxiago pasako ditugu ametxetan. Eta pena da, ametxetan dena posible delako. Baina hoeak ez ditugu lo eta ametxe egiteko bakarrik erabiltzen. Beste gauza batzuen artean, koltsoietan, txortan egiten dugu. Bai. Baina tamalez, bizitza osoan 48 egun bakarrik pasako ditugu txortan. 25 urte lotan eta 48 egun txortan. Desoreka, ikaragarria da. Baina tira, uz ditzagun hobe kontuak, eta goazen perretxekutara. Sexologoak zai dauzkaguta. Bueno, ba ez dakit zain egongo diren edo oraindik ez diren iritsi. Hemen geratu gara, baina ez ditut pertsonalki ezagutzen. Tontakeria izango da, baina urduritasun puntu bat nabaritzen dut. Zita ziegas bat izango balitz bezala. Gainerak trio batekin. Bueno, ea horiek diren. Haupa irukote, egun hon! Zuek altzarete sexologoak. Ah, ez? Barkatu ba, eh? Ai, zerbait jazteko eskatu behar nien. Ez dakit perretxiko bat soinean edo holako zerbait. Horrela errazago errekonozituko nituzke. Hoiek ez dute sexologo itxurarik. Edo bai, hauskalo. Ze itxura du sexologo batek? Ea hauek? Haupa irukote? Kaixo. Egunon. Perretxikotara joateko asmo alduzue? Bai. Beraz zuek zarete sexologoak? Baita, bai. Ai, ama eskerrak. Kriston lotxa pasadut hor beste talde batekin. Lotxa ze ba? Ba, enekielako nolakoak zineten, eta sexologoak ziren galdetu diedanean aurpegi arraroa jarri didate. Zita itxuen arriskuak. Bueno, zuek zarete orduan Jorge, Aitziber eta Olatz, ezta? Bai, hoxe. Aizue, lan interesgarria zuena, eh? Bai, guri gustatzen zaigu, baina ez dakit, ez? Bueno, baina bueno. Goizean ere goiz jaiki bat gara, eta lan egiten dugu, eh? Eta egun txarrak ditugu, bai. Eta... Aitziber, seguru askotan galdetu dizuetela hau. Sexologoa izateko teoriaz gain praktikak egin behar aldira. Ez, medikua bezala, baditugu gure praktikak, noski. Baina ez dugu dana bizitu behar. Ba gaur, esperientzia berri bat biziko duzue. Perritxikotara joatea. Bazen? Bale.
Bueno, kostata, baina azkenean topatu ditut gure gaurko protagonistak. Hori bai, urrengoan, perretxikotara joateko norbaitekin geratzerakoan, aldez aurretik argazkia eskatuko diot. Enseguida ataratzen duzu zumaia, hau xo. Zezolo gantza, antzaukida, zezolo gantza. Otzareaga joan eskero eta katxabatxo bategaz eta mendiko botakaz eta, ba, bai, argi. Baina, bueno, buru bega apurtxo bat erabili eta komenide. Zin bepidar nik, ba. Nik zean hori nahi txangutzu. Nik zean hori ahalik eta nazen orduan, de zien, zien, ba, egin orduan. Elken ez da esperanda. Fabi, bezean inezetu ezikero, ez da betiko jentea bainota, da horri perretxikotan doaz, sesologoak, ondo. Eta komeni jakie, ba, klaro, sesologoan jentea joatea beba, egu eskera joango seguramente, ez da bentsetan, joango garenik. Baina batzutan igual egiten dugu, sesologoako pinta. Ba, gaur ez gara sexologora joango. Sexologoak etorriko dira guregana. Edo hobeto esan da, gurekin. Nora, Bartikutzako pasora. Irukotez, prest? Kaixo, bai. Kaixo. Bai. Prest, prest. Nio, Etxiber, Saskia behintzat handia ekarri duzu, eh? Bai, baina, bueno, zorte handirik ez dit ematen, eh, Saski honek. Beti Saskia hutsa ekartzen dut. Bueno, baina gaur gurekin zoaztea itzi. Bai, zuk uste. Hori da, gaur taldean seguru erraz beteko dugula. Bai, saiatuko gara. Ea. Ze, Jorge Aitonari lapurtu aldi duzu makila? Bai, Aitonana, bai. Egia esan perretxikolari itxurarik ez duzu, eh? Ez? Sentitzen dut. Ez sentitu motel. Importantena da... Jarrera, ez? Jarrera, hori da. Eta bere Saskia betetzen. Hori da. Bai, Irukote, Artikutzara iritsi gara eta perretxikoak zain ditugu. Sartuko gara? Geografikoki Artikutza goizuetaren parte da, baina Donostiaren menpe dago. 1919. Urtean erosi baitzuen bertatik jasotzen zuen uraren kalitatea kontrolatzeko helburuarekin. Ze Artikutzan zerbait baldin badago, hori ura da. Izan ere, Euskal Herriko lekurik euritsuena da. Aizue, eta euriaz ari garela, baldakizue Singapurreko aeroportuaren barnealdean beti euria presente dagoela? Noski ez da bustitzen duen euria, eskultura zinetiko bat baizik. 1216 txantxez osaturi dago, 15 minutuko koreografia jakin bat jarraitzeko programaturik daudenak. Irukote, ba altzen uten Singapurreko aeroportuaren euri zaparradaren berri? Ez. Seinale ez gehala egon. Eta perretxikoen berri baduzute? Ni ez dara. Gutxi. Aita zalea da, orduan ni janin ditut eta bidaitxo batzuk egin ditut, baina esan dizuedan bezala, gutxi harrapatu. Olatz, zure kasuan? Ez nahi zinezgun. Ontxo kroketa, eh? Hori bai, han bai. Jan bai, baina hartu ez. Jan bai, baina hartu ez. Jorge? Idearik ez, egia esan. Forma nolako diren bai. Bada, zer bai. Eta jatea ere bai, baina gutxi, oso gutxi. Kuadrilla, esan diteke orduan perretxikotan Virginiak zaretela? Bai, perretxikotan. Beste gauza batzutan, ere. Eta beste gauza batzutan, ez. Bueno. Ez gara sartuko nun bai eta nun etzareten Virginiak. Baina laguntza txiki bat emango dizuet. Ikusita ezaretela oso perretxiko zaleak, hemen dituzue gure saioko fitxak. Behintzat perretxikoren bat topatzen baduzue jakiteko zer den. Jakiteko, ze ondo. Beira. Eta fitxez gain, ze iruditze zaizue irorengana jotzen badugu, eta zuek bezalako hasiberrientzako gomendio basikoak eskatzen badizkiogu. Vale, primeran. Aurrera iro, nahi duzunean. Ba, kontutan hartzeko aholku egisengo litzekez perretxikotan eiteko asko ibili bidala. Astiro. Da beti mendigen, beti gorantza, da eseka. Perretxikuekin seguru espadode, ez hartu. Da hartzen dugu zenape, nola ez dakiun oso seguru jangarrizet izan ala ez, ba, bat ematia erakutzi, ja, arek esan dizkule, ja jangarrizet izan ala ez. Gero, fitxakin gehiegi ez fitxau. Fitxan deuen argazkize, da naturan deuen perretxikuek, aurize dala eta ez dala, ero euski asko injeula dala eta ez dala, kolore diferenti eukileketa. Dana dala, nik sesokontuen
aholku barik ikesi nuen, praktikiaz. Igual aholku sexualak zuri galdetu beharko dizkizugu, Iro. Irukote, ze eruditu zaizkizue gomendioak? Ba, nik asko eskertzen diot, Idori, bai, emandako aholkuak. Aipatutako gauza guztietatik, zein iruditu zaizue, bitxiena edo etzen ekitena? Hoi, ni bidean horrela ez, esan edo gora bai, baina eseak egiten jutearena eta hori, ba, bitxe iruditu zait, eh? Bueno, ba, Irukote, hasiko gara, Irok esandakoa praktikatzen? Aurrera, guazen ba. Ez, egin behar ditugu. Ah, bai, egia da, izi. Hori da, gogoratu eze eta az. Ni eze desente egindanago, baina normalean basotik kanpo. Hortik kanpo beharko gara, ez? Horren, ezea edo egin behar ditugun. Oso ondo, olat. A ber. Ei, zerbait ikusten dut. Aiba, zer da? A ber, ba. A ber. Aiba. Aiba. Aiba, aiene. Ostras, ze berezia ez da. Ai, ama, zer da hori? Euli asko ditu. Euli asko ditu, ez? Ta kolorea. Irukote, agian ni naiz, baina horren forma... Sugerente. Neri sugeritzen dit, bai. Bai, ez, badu la forma... Natura ma daude gauza asko, bai. La forma daukatena, falikoa, bai. Kolorea ez da sugerente. Eta gainera euliekin ikustea hola gurtaka, ez da, ne? Nazka pixkat ere. Lotxa pixka bat ematen dit galdetzeak, baina jango baltzen nukete. Ni primera biztan ez nuke jango. Eta zer moduzko usaina dauka? Osa, a ver, Jorge. Txarra. Txarra, bu? Txarra. Txarra. Txarra? Bueno, sexuan ere usainak badu bere garrantzia. Bai, baina egia da, bakoitzak. Baina ez dunko esango nik txarra edo ona, baina egia dela, ez? Pertsone ezberdinei, ba, usai ezberdina gustatzen zaizkigu. Eta ez zaizkigu gustatzen. Eta zaizkigu gustatzen, badu, bai, bai, bai. Hori da, perretxikotan ere gauza bera gertatuko da. Batzuk usainona eta beste batzuk txarra. Baina horrek ez du esan nahi jateko ona edo txarra denik. Hoxe, agian kristona galtzen nahi gea... Usaiagatik. Usaiagatik, ez da? Biatuko dugu hemen edo ez? Noski, horretarako eman dizkizuet? Bai, hau da. Falus... Hau da, falus impudicus. Ez que izen horrekin. Falus ondo, baina impudicus... Ja. Yeah. Baina, ez den ikusten nahi impudicus. Etxai estena edo etxai zakila deitzen zaio. Zainzurien antzandia du perretxiko berezionek. Ez da jangarria, eta usaindu ezkero bere ala konturatuko zarete zergatik. Sekulako kiratxa dario. 10 eta 24 zentimetroko altuera izaten du, eta bere hanka luzanga eta zuria da. Udan eta udazkenean agertzen da. Falus impudicus. Honako xarrotza batetik urtetan dau, eta gaztieda, gaztieda laburre dalako eta puntie baltz deukolako. Sexualki bakotxak bere usaine deukogu. Baina perretxiko honen usainek ez dauko zerrikusirik sexuarekin. Alanda guzti be, usain horrek ikusiko zue zemat admiradore erakarriko dauen eta gero esango zuet zehiki dat. Aizue, ikusten ari naiz lotura interesgarriak daudela perretxiko munduaren eta sexualitatearen artean. Nola uztartu daitezke bigaiak? Bueno, ez daki lotura bat izan daiteke perretxiko munduan bada, ez? Esaten dena perretxiko zalea eta gailurra zalea, ez? Ezberdintzen dira. Ah, bai? Ja, kontatu? Bai, hola, ba, perretxiko zaleak dira perretxiko bila joaten direna, bidean, ez? Hau da, leku ezberdinak topatzen, lasai-lasai, eta gailurra zalea, baina... Elmuga gailurra da, ez? Venga, jun, bidean edo erreparatu gabe, helburua oso argi dute, ez? Gailurrera iritsi behar da. Olaz, zertaz ari gara, perretxikotaz ala sexuaz? Eta sexuaz, bueno, sexuan harremanetan ere nik uste dut hori gertatzen dela, ez? Bera sexuan perretxiko zalea da jolastea gustatzen zaiona eta bidean gozatzen duena. Bai, bai. Eta gailurra orduan orgasmoa da. Orgasmoa edo lige batean helburua da ja ligatzea, ez? Eta bidea izan daiteke lortzea, ez? Eta orgasmoa baita harreman batean, ez? Bai, izan daiteke askotan helburua eta bueno, pues bai, hortaz ari gea. Baina berez, honek izan litzateke ondo ez dakit. Uztartzea hori da. Alegia mendira joatean lehenengo perretxekotan ibili eta gero gailurrera heldu. Edo gailurra ondoren, lehenengo gailurra egin eta gailurra ondoren perretxikutan hasi. Ez dakit, claro, baina kasu honetan ez perretxikoak beti gora egin behar dira, ez? Baina zen edo sexualitatean gora bera egin daiteke da baita ere. Ba, bai. Lagunak, ez altzaudete astondo atarrak entzuteko irrikitan, zeni pitxirri jatzen nahi naiz. Aurrera. Horrekan eskak, zezaten dugu usteak.
Bera esango nuskio, disfruto bai oso zerretan lan, gailurrela eta bidian bai, zilega zal gailur. Zuek sarri entzun bizinko zu, jode, ben egon un dolor de huevos, claro, kondo vienes sin llegar al día arriba, disfruto gitziten da, Osea, eskamotan, danotara gu elburu bet, ves? A ver, lelo apagara danok. Badakixo fijo, gero gailurrera helduko zareala, ba. Helduko zareala, baina bideen bitartean ez da mutzu, aquí ya se terminó la fiesta, una chica. Estar el rabo entre piernas y a casa. Pertxiko zaleak, ni ez hainbeste pertxiko zaleak, gailurra zaleak egu. Gailurra zaleak egu, piñone. Gu ya, gailurrik. Porro ni cuenta, no. Ikaragarri gustatu zait gure sexologoek azaldu diguten teoria. Gailurzaleena eta perretxikozaleena. Ohean gertatzen denaren metafora bikaina. Baina zenbat perretxikozale eta zenbat gailurzale topatuko ditugu kalean? Ikus dezagun. Kaixo, Jessica. Kaixo. Ni Angel naiz. Kaixo. Bona da. Bona zera. Bona zera, kate. Bona zera, senyorina. Imanol, ondo? Bai. Eta seksua kontunta ondo? Bostante ondo, ez da? Bai, ondo. Bakizu, perretxeko eta juten dianen artian, diferentzia dago batzuk, dihoaz, pixkana, otarra bete eta nola esatea? Piano! Okei. Beste batzuk, gailurrea juteia, zuzenian. Perretxeko bila, ba! Sexuan iguala pasatzen omen da. En cuestión del sexo, te piacere molto la gallurra, la chonchorra, la cima de sexo o la perrechicusale? No le voy a decir. Como gallurrea, Tu seña gallurrea. Bai, bai, kusie, bai, gallurrea, juntziala, bai, un ematen. Bidea egin behar da, gutxina, gutxina. Bidea azkar edo pixkana, perretxiko zalea zer arduan. Bai, bai, poliki. Piano, kiba piano. Piano, balontano, la txima de tre txime de la baredo. Ez da presik, ez da? Baina. Bueno, junda hor. Gailur zalea. Zue, denbo alperri galtzea ez ezin gustatzen. Zuzenia gailurrea. Ba, ez da, gauza asunto hori ona. Ez da ona, ez da, zuzenian gailurrea jutea ez da asunto. Preliminares ez da esatea. Preliminares! Jendiak, egia esatea aldo. Perretxiko zale gehitxo esaldiak. Patxere, l'amore, perretxiko zale o gailurrero? En el dentro del armario. Si, gusta mucho. Te gusta mucho? Zuzenian. Nire bai. Baina! Baldak zuze esan duen? Esan du gailurra guztatzen zailola. Ipundiena gana lai kantzione Gero Ramazzotti! Ramazzotti è bravo! Qua, no? Anche qua compra dischi di Ramazzotti. Vabbè, stai zuze esan duen? Va, Ramazzotti! Perretxiko eta gailurren teoria oso ondo dago. Baina hemen, egi bakarra, teoria, praktika da. Hori da garrantzitsuena. Praktika. Algi gehiatu alda. Molto grazie! Grazie, anche a te. Arrivederci. Okei. Bueno, zeingo jo ba. Hizkuntza eta beti izan geha oso abilak eta... Basia hor dago eta... Basia hon bat eukita, FP hon bat eukita, dana... Onpuntago. Bueno, gaur ez dugu gailurrera iristeko bat ere asmorik. Perretxikoak biltzen arituko gara. Hau plazarra! Ditu, hemen, badago zerbait, eh? A ber. Ditu. Ei, bai. Puzkauta bat, hemen beste bat. Egon. Txon, laban hazin edu ba. Nik, baina egon. Ja. Zein behar da? Zein gode? Ze irukote, arazoak ditugu? Bai. Ez que ez dakigu moztu?
Edo atea egin behar. Edo atera. Bueno, lasai, lasai, hasi berriak zarete. Galdetuko diogu Irori? Bai, hobe da, hobe da. Iro, lagundu mesedez, ze egin behar dugu, perretxikoa moztu ala atera? Kasu hontan, ebaki, da perretxikoa utzarara. Baina ez da gehienetan enbidana. Korringuek, urretxak, onguek, sisaurizek, gehien batzen ditugun perretxikuek, atera kontuz-kontuz, garbitu eta utzarara, baina atarata gero. Eta hori zergatik? Ba, mosten baditugu, atara orduko, trukuz bat geratzen da miselizuei katiatute, trukuz hori okela pizkadarue, usteldu egiten da, da bakterizak geixotu egiten dabe, barruko bizidan miselizue, da oso kaltegarria da perretxikuen dako. Ah, interesgarria. Baina kasu hontan? Kasu hontan, ebaki, da perretxikue, garbi-garbi egin, da otzarara. Oso ondo, eskerrik asko, Iro. Venga. Asi mosten. Venga. Saskira. Beteko dugu, azkenean. Venga. Da txiki hauek. Venga, hartu. Tori, Jorge, probatu zu. A ver, zu saia dute. Jorge, zure lehen aldia. Bai. Venga. Hau da nire lehenengo. Ba, badakizu, poliki eta suabe. Barrura. Bai. Barruan dago. Irukote, Oiartzunen jarri dugu gaur itzordua, baina zuek nongoak zarete? Ni Irundarra naiz. Zu olat? Ni Bizarragakoa naparra, eh? Eta zu, Jorge? Madrilgoa. Madrilgoa? Bai. Bai, bai, duela gutxi gora bera 10 urte etorri nintzen Euskal Herrira, eta, bueno, ez hemen dago. Jo, ba, euskaraz ondo moldatzen zara? Bai, 10 urtetan, denbora izan dut. Bada, jendea 50 urtetan ez duena ikasten. Bera, zentzu hortan, zorionak. Ia esker. Abera, itxi bere, erakutsi saskia? Ai, ze pozik nago. Jo, hau orgasmo mikologikoa da. Bai, bai, bai. Hama dago beste bat, ez? Zaitu. Jorge engantzatu inda. Ui, eta hori adikzio mikologikoa. Egia esan harreman politia hasi dute gure sexologoek perretxikoekin. Udazken bateko maitasun harreman bat izango alda? Edo betirako harreman bat. Ikusiko dugu. Iba, hemen zerbait dago, eh? Ala, bai. Bai, bai. Ara, eta zer da hori? Aber, fitxa. Ze itxura hartzen diozu, eh? Bueno. Oi, nik ezak ikan guenuken. Niri morea eta gustatzen da kolore, baina nahiko iluna ematen du. Ba, begiratu fitxetan. Beira, beira, ematen du kromoak aldatzen ari direla. Hemen dago. Ja, bai? Bai. Abera, Etxiber, nola da? Cortinarius violacea. Zare ubela. Perretxiko hau erabat more iluna da. Udan eta udazkenean ernetzen da. Osto zabalen basoetan, pagadi eta urkidietan batez ere. Mami lodia du, hau ere morea. Zapore geza du, eta egur usaina, jateko kaskarra da. Oso, no, begira. Bai, morea, morea. Begira, begira, begira. Bai, bai, oso morea gainera. Bai. Irukote gauza bat, erronka bat jarriko dizuet. Perretxikoen ugalketa ze esango zenuten dela, sexuala ala asexuala? Ni sexualak. Ni idearik ez, baina sexualak esango nuke. Bai, bale ba. Nik esango nuke iguala, ez dakitan, asexualak. Zergatik? Ni sexualak esan dut, ze danak ezberdinak dira. Eta ugalketa sexualean ezberdintasuna ez dago. Denak berdinak sortzen dira, zelula berdinak sortzen dira, eta berri sexualan bale, ez. Bale, egia da. Baina izan daitezke igual biak. Seguntzen. Harrapatu gaituzu. Ba, begira, olatz, asmatu duzu. Biak dira. Ah, begira. Perretxiko batzuk ugalketa sexualaren aldekoak dira, eta beste batzuk asexualarenak. Badira gainera, aukeratzen ez dutenak. Urtaro batean ugalketa sexuala, eta beste batean asexuala nahiago dutenak. Bizioso hutsak. Ba, nik aukeran, urtaro guztitan ugalketa sexuala nahiago. Ikusten da, ez? Nien badago zer, bai? Perretxiku bat. Olatz, baldak izue zer den hori? Ba, perretxikoa bada, bai? Ez dakit orain. Esku bat botako dizuet. Hori urretxa da. Urretxa. Eta hori jateko ederra da. Bai? Bai, bai, hori perretxikoen Scarlett Johanssona da. Anda, pues hartuko dugu, ez? Hau... Venga, ni.
Eta gizonezkoetan adibide bat jartzearen, ba ez dakit, hiru landaluze. Joli, labanakin igual pixka bat punta, ez? Garbitu pixka, hori da. Garbitu punta. Beitu, beitu zuek bitartean. A ber, guazen. Beitu, hemen badaude. A, begira, hementxe, hartu, hartu, Jorge, eta besteanik hartuko dut. Berdina da, ez? Bai. Bai, beste eskarlet bat. Joe, olatza zek irtena duen horrek. Joe, bai, ez. Behar da. Ondo heltzeko. Hoi ere importantea da, ondo heltzea. Oso importantea. Artu ditugu urrats batzuk, baina irukote, handiena hor utzi duzu, Jo, bai, ez, handiena. Ma, handiena hartu behar du. Hartu beharko dugu, hartuko dut, Hain handiak direnean, olatz, hobeto bi eskukin. Iepa! Epa! Erakutsi, erakutsi. Ez ze polita. Bueno, eta barkatuko didazue, baina galdera egin beharra daukat. Akigu, ez? Tamainak inporta aldu? Tamainak. Bueno. Betiko galdera... Ni normalean galdera hori rebotatzen dut. Hala, zuretzako importantea dira? Niretzako? Noski baietz. Zuretzako bai. Nik esango nuke gustoetan tamainak axola duela, esan nahi norberari gustatzen zaiola. Orain, egia da fisikoki, fisiologikoki, koituarekin edo txortoarekin lotuta, txorto heterosexual batekin lotuta gainera. Kasu horretan, esango dugu, ezetz. Esplikatu behar da gainera, emakumeen vagina baduela bakarrik sensibilitatea lehenengo 2 cm-tan, jokatu behar dela, sarreran orduan. Beraz, 3 cm-rekin nahikoa da? Nahikoa da, eta bestetik, emakumen ehuneko handia, orgasmoa klitorisaren bidez lortzen du. Orduan hor baditugu nolabait bi arrazoi, ez? Fisiologikoki tamainak ez duela inporta. Baina, bai posibilizan litzateke, que te ponga. Ikusten baldin badazu, zerbait oso handia eta hori, te pone, ba guai dago. Izan daiteke kontrakoa, nora zoaz horrekin. Bai. Bai, neri normalean hori gertatzen zait. Beldurtu egiten zaizkit. Aizu, ez barrerik egin. Bai, gertu daiteke beldurtzea. Gure Joserrak esaten zuen bezala, hai que sacarse el carnet de conducir del clítoris. Nola? Osa, hortaz aparte, ez konfiatzea denbora guztia zure sakilaren tamaina, noski. Jorge, egingo dugu deialdia hemendik, mesedez, gizon emakumeok, clítorisaren bidabaimena atera. Itzuli gaitezen gurera. Erretxekotan uste duzue tamainak inporta duela? Hombre, aragi pixkat gehiago. Hor bai, Etxiber. Tartarian gehiago. Kasu ontan bai. Iro, eta zure iritziz? Erretxiko munduen, tamainak ze importantzia dauen jakiteko esperimentotxo bat denbio. Ipini dezagun, erretxikuek txikitik haundire kartulina balz baten gainien. Da hemendik ordu betera ikusiko dugu, ia ze gertatzen den hemen. Perretxiko hauek, ia zemat esporatzen da bien. Ta orain, ordu bete ondoren, ikusi dezagun ze gertatu da. Altza dezagun lehenengo perretxiko haundizek. Da ikusten dugu, zelan kartulina baltza zuritute dauen. Zuritasun horiek perretxikoen esporak die. Oin, altza dezagun, perretxiko txikizek. Da ikusten dugu, honek ez da bila zuritu kartulinia, orduen honek ez dabe bota esporaik. Esan gainke, kasu hontan, perretxiko eta meintzet, tamainak baduela zerrikusirik, zemat eta perretxiko hondi jaue, espora gehiago botaten dau. Orduen, perretxiko txikizek itxin bitze bazten. Eta handi hondi jaue ikusten buz, eta aprobetxetako espadabe bali jobe itxi bazuen. Jarraitu dezila, espora botaten. Perretxikoen munduan ez dago Kama Sutraik. Hortan soso xamarra dia. Baina ugaldu, ugaltzeia. Nola ordea? Kaixo, pareja? Kaixo? Ondo algea? Bai, zeke bai. Hasi etzen? Bai. Ego aldi arrai. Ego aldi, bai, kate hori, guador. Iep. Oiztarrak. Dios! Zu, bai, zu zubietako karnabaletan ikustat, jut, nik, bai, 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 bueno, beste gauza bat. Espora bat zer da? Espora bat? Espora. Harikurten ez dakit. Espora, perretxiko botatzen duten, hemen txapel azpitik botatzen duten, azia edo... Espora, espora dia veneno, zeu gezaldi. Ki harri veneno zu, gaina?
Espora, denek hau itegue. Espora. Ez dakit nola esan, baina polbito batzuk bezala. Polbito batzuk. Esporai, haitze izena bakarri dakit. Antiko horrean. Esporai. Esporai. Espora la porai. Porai, porai. Zeotea espora. Cuidando espora, ba, zelula germinal bat. Zelula germinal bat. Eta zertarako balio du? Ba, landareak reproduzitzeko. Landaren ugalketarako. Ok, ez du, larrua jotzen da olako egin. Esporakin. Esporakin ugaltzei hau. Ta nun ote daude esporak? Hemen, egon gutu. Abai. Eta zeatik horre, eta hemen ez. Hai ba, dio. Ondo. Ondo. Bai, ondo, bastante ondo. Horraztin. Baina. Ha, zeatik ezea behira. Katika, espora. Hemen ingurun da nioa, ondo aiz, ondo aiz. Hemen bertxutan gutxi egin nahi. Ba, hau zuztarra, okertena. Bai. Okertena, zemuz daga, ondo? Jarra. Bestela. Milioia gomendazka, pertsiko batek. Ba, espora da, ugaltzeko erabiltzen du sistema. Espora daude hemen behian, eta botatzeko lurrea, eta hortik, datorren urtean, pertsiko sortzeia. Aztia. Reproduzitzeko, azteko. Irukote zuek badaltzen egiten espora bat zertzen. Nik ez dakiz erdan uindala gitxirarte entzun bestotin. Asie, guk asie esaten gindu. Asie, bai. Da, perretxikoak. Esaten dut, perretxikoak txikerraetan ez dira hartu behar. Ja, perretxikoak jainde dauen orduen, persona bat emotuen jainde dauen orduen, espora botatak moduen, persoan epeko, espora botatak moduen, egunbeko, paezo. Da, orduen, itxi behar gilata gero, esporeak bota orduen gero. Hartu? Ebagi. Karako zein zuzitio. Esporeak. Esporeak botatzen mozuz hor portalean, horretu ez parretxeko dukatuko, eh? Boi, nik espor horri behar bak minutzako barri etirez. Nei pedo, mentxe, esporeak entzundek, bingo nahan igual, behar ba horra maten behar interes barik entzundek. Telebezitzen. Zuruk esan arte hori esporeak entzunt hori iruko da zola. Tira, ba esporak alde batera utzi, eta eurei esker azten diren perretxikoak biltzen jarraituko dugu. Beira. Ostra. Ostias. Jorgea hori. Beharra. Beira. Baina... Ara, tamaina ederra bai, baina itxuraz politia da hori? Nik esan, niretzat bai, ez? Esan nahi dut, niri gustatzen zait. Hombre, txupatxuz itxura daka, zagit? Hori... Niri gustatzen zait borobila delako. Polita da, koloreak eta tamainak eta hori. Zake, kasu honetan irurak adoz gaude, mira. Ez da, zergatik beti gertatu behar, Eta ze uste duzu, jangarria izango da? Nik izango nuke baiet. Begiratu dut egu fitxetan zalata guztiz, batzutan gerta daiteke, Jangarria ematen duela, baina gero... Hori da, perretxiko batzuk oso politak izan arren, ez dira jangarriak, eta alderantziz. Sexualitatean ere gauza bera gertatuko da, ezta? Zuri begietatik sartzen bazaizun zerbait, ez? Ba, agian fidatu zaitezke. Gero konprobatuko duzu, baina egia da itxura da lehenbizikoa ikusten duguna, ezta? Eta gerta daiteke agian itxura txarra izateagatik zerbait oso ona galtzea. Askotan itxura ona lotzen dugu kulturalki ona esan digutenarekin, ez? Eta zu saiatzen bazara bilatzen horrelako espektatiba betetzen dituen pertsona bat, ba gerta daiteke hor galtzea, ez? Ni proposatzen dizut ariketa bat, eta da... Bota! Edozein pertsonen batean, hola, egiratzea, haber, zerbait gustoko duzuna. Naiz eta itxura osoa ez dizu erakartzen, baina fijau, zei segurasko badago zerbait, pertsona guztietan, ba, benetan gustatzen zaizuna, edo erakartzen zaizuna, edo sugerente iruditzen zaizula, edo... Alegia, fisikoak inporta du, baina ez da guztia. Claro. Bere guztuak... Eta gure zure fisikoak ez da neurri bat, eta fisikoaren edukina, ez? Perretxiko honen kasuan beraz, ze esango zenuten? Itxura polita hartzen diozue? Niri polita, hori txupatxuz itxura daka, eta txupatxuz... Ni jango nuke txupatxuz gustora, bai. Ba, niri egia, esan ez zait bat ere polita eruditzen. Baina kasu hontan arrazoia duzue, jangarria da. Hala ere, jateko komeni da hanka kentzea. Soilik txapela kozinatzea. Hanka ez baita inxamurra. Galanperna oso perretxiko goxoa da, baina kontuz. Badira itxura antzeko sendi bereko perretxikoak, hiltzaileak direnak. Beraz, galanpernak hartzeko orduan ziurtatu jangarria dela. Bestela, basoan utzi. Hala ere uste dut irok zerbait esan nahi digula. Perretxiko baten bete beharra ugalketa da. Da ugalketa hori lortzen dabe, txapela zabaldu da esporak botaik eran. Orduan, perretxiko honek zelan txapelik ez dagoen zabaldu, ez deu bete bere bete beharrik, orduen ezileike hartu.
Ba, ikusi duzu, jangarria da, baina oso gaztetxoa. Bai, utziko dugu egiten. Utziko dugu, ez? Baina entzemiltzaten bat ere gaizki. Gaztea gustatzen zaizkigu. Bai, hori izango da, hori izango da, bai. Bueno, ba, goiz aurrera dihoa artikutzan. Ondo hasi dira gure sexologoak, baina saskia betetzen behintzat, koituz interruptus bat izan dugu. Ba, nik ez dut zer bilatzen, eh? Jole. Azerra txatxarra, eh? Ze irukote, ze gertatzen zaizue? Zer? Ba, mentxe, azne. Ba, zerrez? Ez zerrez, eh? Badara maguia hamar minutu, eh? Sartu garela pixka bat. Ratxa txarrean, ez da? Hori eguneroko bizitzan asko gertatzen da, eh? Bai, eh? Frustrazioa bizitzan gertatzen zaigu, eh? Eta gainera, bai. Beti negatiboan bizitzen dugu, baina nik uste norberaren rekurtsoak eta ateratzeko frustrazioa ere beharrezkoa dela, eh? Mm-hmm. Eta frustrazioa kokerrena da, bakarrik momentu hori bizitze, badirudi, ez? Hori dela, momentu hori bakarrik daukagula bizitzan, eh? Ez garela gai ikusteko bizitutakoa edo ditugun aukerak. Olatz, baina itortuko didazu amorrua ematen duela, etxetik goizean goizatera eta perretxiko bat bera ere zaurkitzeak. Ba, a ber, amorrua bizitaren parte bada, egia da, ez? Baina amorru horrek ez dizunean ikusten edo ez dizunean usten, ez? Bizitzea ba, goiz horreta, ba, jekizarela, basoan nola zegoen, basoan disfrutatu duzuna, ba, pentsa, ez? Zen olako gabeziaren hori bakarrik ikustea. Agian lotua dago espektatibekin, ez? Mm. Agian ez beste espektatiba batekin joaten bazera basora, agian gero frustrazio ez da inaltua ere, ez da? Eta ze esango diogu pertsona horri? Saskia utxutxik etxera gueltatzen den horri. Baina beti fijatzen gea emaitzetan, ez? Emaitza fizikotan, baina agian disfrutatu duzu goiz osoa, hitz egin duzu zure lagunekin, ez dakizen bat gauzari buruz, ikasi duzu zerbait, emaitza asko daude, eta egia da, ez baldin badugu hori konsideratzen, ba, frustratzen gea gehiago. Alegia, porrota egonda ere, beti ikasten dela zerbait. Bueno, orduan olatz, ze esango diegu gure ikuslei? Ba, bueno, ateratzen zaretenean perretxiko bila, espektatibak ondo daudela. Baina mesedez, bizi, disfrutatu, eta saskia utzi baldin badago ere, goiza pasadezu, bizitza halaxe da, orduan hori, ez aztu disfrutatzeaz. Ba, entzun duzu, egin kasu olatzeri. Bai, errazoia duko, disfrutu inbia da, da disfrutu inbia da dukunegaz. Ba, ez duzu topetan perretxikorik, ba, egune paseuzu, goxea paseuzu, basoan ibilizara, da hori. Eta beste gozo batzuk ez behori xe, ba, aldaubenak disfrutu inbia dugu. Aldaubenak aldaubenak ez? Ba, eta aldanean, Aldanean, hombre. Eze, gero denporea paseute gero nengoanean, ba, nengo esatea ez du balio. Ni atzo behi honitzen, perretxikotan denun topetan, baina, guztetan jata ba, haze topetan da ikusten da, disfrutu topetan da, haze errekorridu iten. Nik ez dut topau, ez dut topau. Bueno, a ber, Adi, beste orgasmo mikologiko bat izaten ari gara. Beste batzu. Jorge, zure txanda. A ber. Ea fitxa horiek. A ber. Azteko, itxurazen muzkoa. Ona, nik uste. Nik uste ona, bai. Bai. Jorge, topatu alduzu fitxa. Hau da, Lactarius deliciosus. Osa, bueno, deliciosus baldin bada. Deliciosus. Eta nola identifikatu duzu ba? Argazkiagatik? Bai. Hartuko dugu orduan, bai, hartu. Ze jartzen du ba? Oso ona dagoela. Oso ona dagoela? Eta zukaldatzeko bai, primeran. Bai. Hirukote, berri txarrak ditut zuentzat. Kasu honetan, fitxen argazkiek ez digute gehiegi lagundu. Topatu duzuen hori ez da niskaloa. Niskalo faltsua baizik. Lactarius bai, baina Lactarius zonarius, ez deliciosus. Hau ez da bat ere jangarria. Ja, benes, ban. Eskerrak bai. Okre hori edo okre laranja izaten da perretxiko hau. Udan eta udazkenean ateratzen da, karel urrezeetan, osto zabaleen azpian. Gerani usaina eta zapore mingarria dauka. Ebakitzean esne zuri ugari dario, eta hau oso zapore mingarrekoa da. Hau eskapa da, iro. Esan, nola bereiztu ditzakegu niskaloa eta niskalo faltsua. Hemen deko zuez, benetako esnegorrize, nikalue, da esnegorri faltzue. Kriston antzadukie, baina larrei esio zue behitu. Behitu bido zuena da, ja nun zabizien. Adibidez, pinudi baten bazabizie, beti aurkituko dozue benetako esnegorrize. Hau bestie pinudizetan sekule besta azten, hau aristietan eta pagodizetan. Orduen,
nik aluek esnegorri jebatzen beti pinudietan. Oh. Aitziber, gatila zorak ere izan behar dira, eh? Ai. Bueno, horretarako aditu egin galdetu behar zaie batzutan, eh? Bai. Dakigunean. Irukote, hauek ez dira jangarriak, baina beste asko bai. Hala ere, gauza aldatuko alditzateke esango banizue perretxikoa jaterakoan ontxoen aparatu sexualak jaten ari zaretela? Bueno. Osa, sex oral egiten ari galela. Jorge, enuen hori esan nahi. Jaten ari galera ugaltze aparatu bat ari galera jaten. Hori da, olatz. Bueno. Errat. Bai, errat. Loreak ere bai dira ugaltze aparatuak. Eta loreak jaten dituzu? Badaude lore batzu jateko, bai. bai. Alegia, zuek etzaretela datu horrekin larrituko, ezta? Ez. Ba, gure sexologoek ez, baina seguru nago perretxikulari askok datu hau bomba atomiko baten moduan jasoko dutela. Perretxikoen mundua ez da berdina izango. Eta orain barkatuko didazue, baina Urdaitz herrira joan behar dut. Menaxe atrua bat egiteko geratu naiz bertan. Bai, bai, ondo entzun duzue, baina menaxe atrua gastronomiko bat. Alejandro Itxoso, zuek zarete Molino de Urdanitzeko sukaldariak, oain? Bai. Aizue, zeuko iso gauden duen, eh? Zu onduan, ez da? Bai, benetan. Bai. Seksu harako hori importantea da, zu bat eukitzea, ez da, onduan? Bai, beroa. Beroa, berotasuna, ez da? Bai. Bakizu ez pasatzen den, hiru seksologo bidali ditugula basora, perretxekotara. Zuek uste zue, sukaldea eta seksua uztartzea komeni dela? Bai, zergaitik ez. Bai. Berak, pizkat peligrosoa izan daiteke hor. Peligrosoa izan daiteke? Bai. Zergatik? Bueno, ez dakit, zukaldean, labeak daude, sartinak... Osua da horako, osua labanak, eta sexo oso violentoa izan ditak egin guai. Beharki. Bueno, ba, nahi zuen ean, zukaldea joan daitezke, eta bak izue, ni laneako presen nagoela, eh? Nahi? Ba, guazten. Tira, lanea. Itxaso, Alejandro, askotan esaten da janari afrodisikoak ba daudela, eta politia da hori esatea, baina benetan, bene-benetan, ba alda jaki afrodisiakorik. Itxaso? Beti haitu izan du da, esate bateako kanela badela. Nik haitu izan du da. Bizkat psikologikoa da, ez? Psikologikoa da. Bai, nik esaten dizut afrodisiakoa dela eta zu pentsatzen duzu afrodisiakoa dela. Osa, bezurra, ardun. Bueno, ez dakigu. Ze aperitibo preparatu behar diguzue? Ondoekin plater txikitxo bat egingo dugu, bi eratan egin ditugu, bata da salda bat, orain egingo dugu. Salda bat? Bai, eta gero bueno, beste ondo batzuk jarriko ditugu platerrean. Ni laneako presnago, nahi lana eman, ni presnago laguntzeko. Sexuarekin behar bali mazue laguntza, laguntzeko presnago. Venga ba, lane hasiko gara? Bai, ba, nahi baduzu saldarekin, hasiko gara. Oso ondo bai. Lehen da bizi, gurina. Gurina. Sexurako, ez dago, ezki, gurin egin aztea. Endabizi ondo guztiak. Boletu za, beti funtzionatzen du honek, eh? Bai. Ja. Beraz, peratxeko mota desberdinak, ez da? Bai, beti ondoak. Ontxoak beti? Bai. Bai, eta besteak aldatu... Aldatzen joaten zarete, merkatuan da hona arabera. Bai. Horain barazkiak, hemen dakagu... Azenarioa, porrua, tipula... Bai. Hoi asko salda bat jarriko diogu, eta gero, ba, utzi eta poliki-poliki, ordu bat. Eta hori egiten den bitartean, beste zerbait prestatu dezakegu edo? Artuko dugu pinaziak, ja trituratuta daudena. Pizko bat hartu. Zekula ikusi gabean, egon, hola pinazia, hola matxakatuta edo... Ni seguro nago, hau afrodisiakoa dela, ez dakit, nahi ja... Beste hau zer da? Espirulina. Espirulina? Da pizkat kolorea emateko. Gero pinabola, bueno pinabola ez, pinazi antzeko batzuk egingo ditugu baita hautsarekin. Honerako pinaburu oleo bat daukagu, hau tanta batzuk jartzen ditugu, pinaziko pastan eta... Baina egiten aizeana da, pinazi forma eman, lehen... Pinaziarekin masa egindako horri. Bai. Salda ina dago, ezta? Bai, salda bukatuta. Salda, ja, ordu bete hori pasara. Oain falta zaigu inplatatzea, pinazi elaboratu hori jartzen dugu.
Limoizko kreman hiru puntu. Hiru puntu. Alkidearen lorea. Ontxoak xerratan, fin-finak, gordinik. Rukula, tostatua. Eta bain, beste... Oxalis. Oxalis. Eta bain, salda? Eta bain, salda, bukatzeko. Ez niniz bezero ba, nire xeitan nago maian. Eta orduan, zerbitzari etortzen da, eta nire aurrean salda botatzen du. Probatuko aldeu, egin dakoa. Bai? Bai. Oh, afrodisiakoa, ba. Afrodisiakoa ez dakite badan, baina kaba pixko batek seguro laguntzen dula. Bai, bai, normalean laguntzen du, bai. Pixkatxo bat. Bueno, bikote, trago bat hartu eta siesta eta jungo bai irurok. Alejandro... Itxaso... Itxaso, Alejandro... Guazen, siesta eta. Venga, hortik. Basugaldeko menaxatrua utzi, eta basoko menaxatruara bueltatuko gara. Ara, gure lagunak gozetu egin dira? Eta egarritu. Eta... seksologoekin egoteak ez dit bateria honik egiten. Erra, zerbaiketakoa, eh? Irukote zuek pertsikotan flojito, baina ameketako egiten profesionalak zarete. Bai, primeran. Euskaldunak horretako... Aizue, hor txokolatea ikusten ari naiz, eta kriston itxura dauka. Emango dia zuez atitxo bat. Eskerrik asko, Jorge. Bai. Ze gauza ona den txokolatea. Eta gainera afrodisiakoa omen da, ezta? Bueno, guk uste dugu ezetz, ezta? Ezin da egon zezer denoi berdin eragiten diguna. Eta gutxiago hori janda eszitazioa edo desira pizten diguna, ez? Alegia, psikologikoa dela dena. Bai, ez, txokolateak badu endorfina sortzen du eta badauka gorputzan plazerra sortzeko zea bat, ez, osagaiak nola baitez, baino ez eszitazioa. Eta nik esango banizu txokolatea jatean bero-bero jartzen naizela? Zer da gehiago, txokolatea? Edo zure predispozizioa, zuzera, ez? Azkenean gure gandago plazerrerako gaitasuna. Badaude janari batzuk fama hori dutenak, ez da? Nata, txampaina, kanela, ostrak... Ikuste dut oso dagola publizitatearekin eta konsumo gizarte batekin lotuta. Ez jasan digute zer izan behar den. Esan edut kultura horretan gure ganatu ditugu. Plazerra ematen diguten janari asko daudela, egon daitezkela, pizgarriak eta fetitxeak izan daitezke eta fetitxismoa eta hori badauka, ez? Elementu interesgarria da gure desiran, baina oinarria zu zarela, ez? Nola zauden zu? Alegia, jarrera dela kontua. Igual bai. Irukote, zuen iritzia jakin nahi dut. Batzuk diote txokolateak, txipiroiek edo txampainak desio sexuala pizten dutela. Ados altzaudete? Gaztaia, por ejemplo, esaten da, que es malo, pa hacerle el amor. Txampanak edo kopa batzuk hartute. Igole aletxinez, baina igole burue pentsamentu ekarri lehila. Ba, burbo sorturtu, ba, ito zeko ze. Ba, ustatxean txokolateak eta txipireak eta... Tableta batak eta zein. Janarren ezer. Txokolateanik egunean amar bider, baino gehiago jaten dut duen be. Da, ese bez. Ni rastu. Bueno, begoña ni pregunto gutxu, eh? Se eso más sano es que se hace con la mano. Padi! Esaten zinik, eh? Jo, zune datean da beharren duen beta. Begabuko beharra ja krisisitik gintzen da, gau. Eta gabuko beharra intxitu dugu. Hombre, eta ze derto. Hawaii uarteetan afrodisiakoa omen den perretxiko bat aurki daiteke. Diktiofora familiako perretxiko bat hain zuzen. Diotenez, usaimenaren bitartez emakumeei orgasmoa eragin diezaieke. Usaimenaren bitartez! Hori bai, berria mundu osoan zabaldu zen arren, oraindik ez da bere egiatasuna frogatu. Ea gure sexologoek arrazoia izango duten, eta afrodisiakoak kontu bat besterik ez diren. Ah, behitu. Zer? Anda. Iru, lau, behintzat. Orgia galanta. Zara magun. Zenba daude? Lau behintzat. Lau behintzat. Eta, ze itxura? Bueno. Bueno. Habe zer den, habe zer den. Ea, fitxa horiek, Jorge. A ver. Ondo begiratu, eh? Lehenoko apasa ez dadin. Hau izango da, agian. Lepista nebularis. Ah, begiratu. Iarraka. Jorge, ba horrengoan, bai.
Perretxiko zale askok biltzen ez duten arren, arabarrentzat oso perretxiko estimatua da Ilarraka. Ondoa egosita jan behar da, sekula ez plantxan, tripako mina eragin dezake eta. Gainera, ondo eginda ere, astuna gerta daiteke. Txapelak gris ilun eta beiz koloreak har ditzake, eta laminak berriz zuriak dira. Bueno, bau bai. Hartuko dugu, benga. Benga, hola, atzeman gogor. Aizue, pentsatzen ari naiz, perretxikoek ez dute sexu basatirik, baina ba aldute generorik. Ez dakit zertan fijau. A ber. Ez da inzimplea. Ez da inzimplea, ez. Gizakion kasuan erresagoa da, ez da? Bai. Eskola nala esaten ziguten, pitito ala potota. Bueno, bai, baina gauza rasgo asko daude gorputzean eta beti ez geha juten kaletik genitalaz biztas. Ez, baina behin edo behin pasatu zaite. Existitzen direla gizona zakilari gabe eta bulbakin eta existitzen direla emakumea zakilakin eta bulbari gabe. Eta ez da existitzen gizon bat euneko un maskulino eta emakume bat euneko un femeninoa. Ulertzen? Ba, ni oso maskulino naiz. Euneko unean esango nuke. Zuk esaten duzunean maskulino, maskulino ezaugarri batzu dituzu, baina ziur hasiko bagina zure izaera eta zure gorputza atalez atal begiratzen. Hola, ez duzu egin nahi. Zuk igual agian ez da konturatzen, baina badituzula elementu femeninoak. Kontatuko banizu bai. Baina adibidez, John Wayneek baldu elementu femeninorik. Fijo, ezagutu beharko nuke John Wayne, baina fijo esago baiet. Titi puntak zituen. Nola? Pezoiak. Izango zituen. Hori zerbait femeninoa da. Gaude eginda plastelina berdinarekin. Horrek esan nahi du interseksualitatea. Guztio garela interseksualak eta horregatik anitzak gea. Horregatik desberdinak gea eta desberdinak izateagatik horregatik erakartzen gara. Bai? Kero afizioen kontua dago. Jende askorentzat agian perretxekotara joatea gizonen afizioa da. Zuen ustez? Ez que ez da inorrena, ez afizioak ez da inorrena. Eta... Ez da ropak, ez da... Kultura ez diren aspektuak, juten baldin basea beste kultura batera aurki ditzakegu gauzak alrebez direla. Agian gure kulturan bai lotzen dugu edo bai izan dira gizonezkoak gehiago joan direla, baina horrek ez duzen nahi emakumeek ezin direni joan, eta ez daukagunik aukera ere perretxikota da joateko. Errazoia duko, latze, perretxikotan joateko ez da osetan izin beharre andrazkoa edo gizonezkoa. No, ne, desetxik el lehenago basura eta joan bezkazik honan, ostras, una kritika la hor dira. Bai, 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 bai. Hola, perretxikotan da, handezkorik epape ez da, gizionezko gitsi, ba. Bai, bai, oso, oso, oso gitsi. Bai, gizion bi egoten zidean perretxik edo zidean, bai. Iro da moduen garra, hola, famoso. Besteak, besteak, iketza, idia, da beharra. Iro, zuk zer diozu? Perretxikotara joatea gizonezkoen afizio alda? Ba, ez dut uste horrela dani, ba. Nik uste dut, baserri munduen bintzet, emakumie perretxikolari fin haue eta hobie izin dela. Gainera, belaunalde batetik bestera transmititzerako orduen, uste dut emakumie gehiago izin dela. Naiz eta denpora gehiago egin bazuen gizonezkoek. Baina, Iro, gaur egun ere ala alda? Bueno, gaur egunekue bun bat da, nor gehiagoko bat da. Da nor gehiago hortan, ba, gizonezkue gehiago da. Dana dela, kultura mikologiko hori transmititzerakoen, uste dut oinbe emakumie gehiago dela. Ba, gora emakumeak, dios! Eta orain, Molino de Urdanizera bueltatuko gara. Siestaren ostean, lan pixka bat egin beharko dugu. Bueno, eta orain, plater nagusia. Pizkat beroegi ikusi dizugu, Angel. Abai, aberogi. Plater bat egingo dugu eta... Jetxe egingo zari pizkat berotasuna. Pizkat ez, asko. Ba, gauzat esango izut, Alejandro. Aza, janda gero, sortzen dian aizeak, hobea sartu, eta hor sortzean berotasunakin, horrekin... Lehenengo egingo dugu pure bat azarekin eta patatarekin. Ara. Horren gainean jarriko ditugu Brusela osto hauek. Gordinik daude. Eta hau, ba, azalorea gordinik baita, fin-fin moztuta. Oso ondo. Eta beste hau? Hau, gorringoa. Arrautzan gorringoa. Daka pixko bat, ke olioa. Venga, ba. Ni bakizue laneako presna hola. Bai, nahi badizu patata hau. Ara, patata, ba, baina patatak, patata azalak entzia etxean egiten, ez hori, Aza egosi inberko bat, ha? Bai, aza egosiko dugu. Ez denbora asko, ze pixko bat tekstura ez galtzeko. Eta gero, behin eginda, urrotzutan jarriko dugu izotz pixko batekin. Ze ondo egin egin, Bueno, pixko bat moten, baina... Bueno, pasatzen nahi egin, Alejandro, Patata zurituta. Txikitu, pixko bat.
hauek arabakoak dira, Mona Lisa barietatea. Mona Lisa barietatea, Eta izarra da, kasute, Michelin izarra. Bai, eta bi eguzki. Bi eguzki? Repsolekoak, bai. Ah, Repsole girako bi eguzki. Bai. Bueno, purea, hemen txerakau. Gaza daukagu, eta gero aparte, patata egosia ja pasapuretik pasata. Ta gurun pixko batekin azza gehitu eta bueno, purea hau egin dugu. Ta orduan orain jarriko diogu trufa pixko bat, boilu pixko bat. Bueno, orduan, gehitu diozu trufa, pureari. Ta orain ze falta deu? Orain ja... Plat, bai, enplatatzen. Hau gustatzen zaien egeiena, enplatatzeana. Horrek esan edo, zeitzun jaten hasiko gehiago da. Ara, duxela nosto bat gainen jarri. Ara, zein berra da ben? Sopleteakin? Bueno, bakarrik puntak edo. Listo. Listo. Bat. Hain trufa pizkatxo bat jarriko dugu. Gorringoa? Gorringoa. Bueno, ordun. Oain ze falta deu. Azkeneko tokea. Azagura jarriko dugu. Azan ura. Ez dirudi, baina zapore asko dauka. Oain fakarri falta deu, probatzea, ez da? Zuek, bai, Zizune lendabizi. Ni lendabizi, bai. Oso goxua da. Itxaso, Alejandro, sexu kontuekin egiala. Larrutan edo txortan egin jan aurretik, edo jan da gero. Egian, oberena da jan, txortan egin, eta gero berriro jan. Eta gero berriro txortan egin igual. Bai, eta gero... Egun gero zela pasa. Ondo, guztua? Ja, energia ematen duenek, ez da? Bai, oso guztua. Bueno, bakizue, hau probatu etxean, eta gero danak larrua jotzea. Ba, sexu pixka bat praktikatu nahi badugu, programa amaitzen joan beharko dugu. Baina izue, oraintxe gogoratu naiz, lehen zehozer utzi dugu pendiente Hirok erakutsi digun zakilarekin. Bueno, ez gaizki pentsatu. Falus impudikusaren inguruan ari naiz. Ea, Hiro, zer gertatu zaio? Ba, ikusten duzu, zer gertatu dan. Organien eukin jeuen, pastie falta jako. Arizek eukiten izin dugu horik akuseinoi, zertarako. Aulizek etorri deitezan, jarri deitezan hor bere ganien, pegatzen jakie organeko pastie eta ospa. Zer daruie pegaute eulize ganketan eta musturrien eta beren esporak, bereien asize. Orduen, kakusein hori ugalketa kontu baterako da, besterik ez. Hirukote, joan aurretik azken galderatxo bat. Ale ba. Perretxikotarako pasioa pasio sexualarekin konpara genezake? Konparatu, bueno, pasio bat da, ez? Bai. Pasioak eta desioak, badira gure bai. Motorra bizitzan gauzak egiteko, bai. Batzuk ez gitatzen gaitu eta beste batzuek ez. Baina perretxikotarako afizioa ez da sexuala. Pertsona batek duen pasioa da, eta pertsona hori sexutua da. Ara! Beraz? Ez berdina da, ez zitatzen zaituen edo ez, ez? Pasio horrek zure gorputzan ze mugimendu egiten duen. Neri mugimendu bakarra bururatzen zait ba. Aizu Hirukote, asko ikasi dut gaur zuekin. Guk ere. Ni ere bai, Zuek gurekin ere bai, ezta? Asko, bai. Nik harremanetaz eta zuek perretxikotaz. Bai. Konpartitzea daukana, eh? Bai. Zer moduzko esperientzia izan da? Oso ona. Primerakoa. Primerakoa. Berria izan da eta... Tan izazkia bete dut. Ze ondo, Etziber, kendu duzu, arantza hori. Oixe. Bueno, agian afizio eta pasio berri bat ere deskurritu duzu, Zabaldu. Bai, da, ez pasioak zabaldu egin behar dira, Gero eta pasio gehiago, aukera gehiago dituzu disfrutatzeko bizitzan. Uxe da. Hau egi borobila olatz. Ah, eta aztu aurretik, Jorge, fitxak bueltatuko mesedez? Zaindu ditut, Eta atera diezu etekina, Urrengo batean beste norbaitek beharko ditu. Uxe. Bueno, Hirukote, mila esker, eta ondo segi. Zuei. Gero arte. Arre, agur. Agur. Hiro, bukatu baino lehen, kinka larri batean jarriko zaitut. Zen nahiago duzu, sexua ala perretxikotan aritzea? Bueno, hi, Angel, ike badakik ez dana jan edo edan. Hi badakik jan eta edan dana. Orduen, ni perretxikotan zorion zuenok, eta sexue praktiketan be zorion zuenok. Orduen,
nola aldanik eta soriontzuen aixetie nahi duten, ba, bai zezu eta bai perretxikotie bize praktikatzen joaz aldanik eta geize. Ik bai jakin iro. Ai, sexua, sexua, oso gai interesgarria. Batzuentzat mundua martxan jartzen duen indarra da. Baina nik zein ez du esatea ba. Halako paseoa emanda gero, lokuluska ehar bat iteko gogoa sartu zait. Bai, bai. Oso, oso. Bona izue, ondo lai. Ea, itzu, segiten zai hemen. Venga, ale menik. Ah, ezin baldukin? Ez. Ah, barkatu, eh? Barkatu, bai, sentitzen dut. Barkatu, zai. Lasai, lasai. Loki hartu nahez. Bai, bai. Baina, jondiago. Jode.